Ator kantari oier. Bueno, hementxe gauz beste behin gure txapelketa ikaragarri honegaz. Eta azalduko badazpada... Bai, ez da... Bai. Beti... Amos garnaldiz, baina bai. Ez que esperantza ego saio bakotxien jente barriz jebatzen den esperantza hori dekogu. Eta azalduko zerren gure lehiaketatxo hau. Gure ator kantari oierren, oier da protagonista. Eta berak astero, kaskuetan ipinik antzino bat, eta tararetan dauzku berak entzuten dauen kantie. Berak bakarrik entzuten dauena. Eta erronka edo zuen bete biherra izaten da hori asmatzie. Erronki da. Erronki, batzuetan... Se jakin deizuen oierrek ez dauzela gauzak errezi ipintzen. Abestin da moduen, eta ondo dau, hor dau grasizi, ez? Hori da, eta igual honen esengo zen, ikusteko jentiek zelan zer dan asuntu, entzun dezila pasan azteko... Audizioa, zein izen zan, erronka hori, eta ikusi deizuen zer dan benetan ator kantari oier. Na, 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 na. Na, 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 na. Na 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 na. Oh yeah. Oh yeah. Itzela. Oh yeah. Oh yeah. Eso es nada, José. Da, esto guai patu ander. Zelan parte hartu aldauen, ez? Entzule barri badator, entzulozku... Entzule barri hau da esaten moduen, askoten gindagune, praktikarako edo ensaio. Ensaio, bai, talku. Zu pentsau, hau audizioia pasan hastien izen zen, eta ja epie pasau da, ez? Segun erantzun emoteko. Baina zu pentsau, gero jarriko guna audizioa entzun dozula, eta oinen mierda zuen izango litxeke gure sare sozialetan, entzun dozun sare sozial horretan. Edo gure telefono zenbakire WhatsApp bidez audizio edo idatziz erantzune. Hori da, esan biharreko da audizio bialtzen daenak papeleta bikoitza. Bai. Beraz, WhatsAppetik parte hartzen dozuen hori, mesedez, animau, eta bialdu audizioek, ze merezi dabe, eta horrez gain, sare sozialetan parte hartu, baina zer jarri bida parte hartzeko, traola kantari eta abestizen erantzun, Eta taldi nabakizu, asko sobeto. Eta WhatsAppez parte hartzie gure badozue, gure telefono zenbakizi da 654-03-739. Hori da. Bertaran idatzi, zuen erantzune. Ez haizu por si acaso barri da astiro? Ia ba, 654 0-3-7-9. Eta hori, izan duzu moduen, audizue bializkero doble papeleta okingo zue, así que aukera dobli, irabazteko gure sari barriz, Hori da, eta pasan azteko audizio entzun dugu, eta papeleta doble horren bile, etorriak baten bat. Eta honen izango da, hiru audio gondi, ez? Jake audizio hori bialtzen da bien, eurek entzut izango da honena. Bai, nik uretentzen. Beka. Kaixo, aste honetako kantie Queen taldeko Don't Stop Me Now da. Gerarte. Bai, gerarte, bai. Haue galeseko edo, eskoziako da. Don't Stop Me Now. Kantia la bera. Bera, izkeri, asentu, Jo, ba, esango guan igertuen dauen pertsonateriko bat izango dala, en momentu. Esto egin ordan. Ez que, bueno, gero urtetan bada esango du bera izin dara, jaka anonimatu mantendu da ben, ez da guztako. Da gente asko bializkuz audizioek, animau da jentie, ala... Hori audizioek bidali eta gure oso anonimatu egorde esan nortzu zarien eta bidali, Hola niñok ez daki, eta entzuten zaitugu, eta zuk zure etxetik entzungo zara zu hor zaten, da zure laguni. Hori, da irratireko dinamiko, eta pareguri emoten dago, así que aurrera. Hori da, eta aportazioak beti entzuteko prest. Geixo dekuz? Ja, bai. Beka. La ICIAR, hermanos. Hostia, la canción de esta semana, Don't Stop Me Now de Queen. Joder, nas inik Holanda. Muito bat, da nice. Wow. Aportazioa. Bai. Esto que portugués, un mexicano. Bai, hau Coimbra-ko, Coimbra-tik bializkoe audizue, eta... Wow, ya. Vale, Holanda. Ok. Hermano. Premio pequeñito. Esateko hermano dala ama bardinetik datorren jenti eta gu nik ez teko familiarik Lisboan, Coimbran, así que...
Eskerrik asko, Neko Landa, hermano. Hermano, Dr. Nastiena, beste acento bat, güey. Hori, ensai hau. Apa, Eneko, papeleta bideko izuz, Itxena besan duzunez, apa, hori da. Beste bat, bedago? Beste bat, papeleta dolien bile. Ez dakit, ja, behan du egitango den, baino azten zitzaidan erantzutea. Zazu ezabiz. Baina, bueno, nire ustez, aztentako kanta, Queenen Don't Stop Me Now da. Honek... aldi makala, Honek audizue biadea boien entzunde dauela. Bai, berandu, bai. Igerteinako arduratute gondala, zendo, jode. Ia estan. Berandu ete da. Ai, ez ete da. Eta espada zuek bidali, bardinaga goizaldeko ordu bize badie, zuek bidali, horre WhatsApp horretarako. Karo, baiet. Eta oin gauzi da, asmatu ete da, be? Asmatu ete da, be? Queen, Don't Stop Me Now. Ete da? Don't Stop Me Now. Na, na, na. Na, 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 na. Na, na, na. Na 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 inglesa na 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 Stop me na na Bai, zer esaten da? Don't Stop Me Now. Don't Stop Me Now. Mi pronunciazio da terrible. Ena zazu gelditu, Ander. A very good pronunciation. Yes, fantastic. Language. Oh, yeah. Very good. Aterra de papeleta. Hori da, ez? Bai. Entzulio. Hemen grabetan dabil, jakin dizuen. Grabetan gabiz, ez da utraparek, estraparek eskarturik, ez? Eta ja, beti ni ez dakiz segatik egon zen eskuinu sentie eukitetik urrin, baina gaur nik sartu bide eskuen. Gaur egun inusentie gozu, Ander. Itzela, inusentie gozu gaur, Bariku latza, hastie laueguneko eta luzin jate, baina bueno. A ver. Gaurko jente asko hartu dugu parte, eta aia, no urteakon. Jakin daizuen, esan dugu moduen, hau dizue bial eskero papeleta doble okingo zuela. Eta, bueno, aukera gehiago, irabazteko gure sabizie dala, oinguen. Ez dugu esan? Aro, ez dugu esan. Ez dugu esan. Baina. Eskerrak, no pentsan dagoela, irrati zen. Nik euskara datu dotitza. Adatzi ia paineiak emondako. Pasan azteko esan bizu. Azteko eda. Ez dut esan ezer. Hemen... Zer esan, zabitzen? Jan etxeko... Goxoak. Karo. Ander. Barkatu Janire. Ander, baina zeran zabez. Bueno, Janire... Bai, Janirek eskeniteko postre edo pastela o bai. Bai, goxoa. Jan etxeko... Janek eskeniteko. Goxoa. A ver, Janire parkamenak laizia erratitek. Bai, mesedez. Aurreko asteko atorkatare oier lehiaketako saritxe da. Jan gozotegiko dultze batzuk. Jan. Niko hasi esartu jate, Eta hori da, esan biogu gu probado dugu zela, eta bai, oso honak hauz. Eta gure partaide dan Cooking Janik egin dauzen gozo batzuk deko zemen sosketatzen. Bueno, zera, sorteauko, zera. Bai, venga. Grabetan dau? Bai, 2 minutu eta erdi ja. Txan. Tekniko tamborrak. Badeko zuz tamborrak. Txan. Tambor batzuk pinegikuz, ez? Tamborrak emozinu emoteko edo. Ni papeleti eskunden. Txan. Ez da tamborrik? Bai, egon die. Egon di tamborrak. Tambor. Ia, ber... Cooking Janin gozuen irabazlie da Beñat Arruabarrena. Oh, mama. Cooking Janin. Oingaltza betela nidakian batek, baina zorizona Beñat. Beñat zorizona. Benetan esaten zut, sari bikaina deru ezule, oza, irabazizun saritxe, benetan asko kureko leukio kiti, Eta Beñat, laizia erratiko osasun teknikarizek dinotzu, gozuek edo pastelak eta barre jatie, oso osasuntzuela osasunentzako. Osasunentzako. Eta aprobetxako izateko, bai, Jan, bueno, nik asmatu baina pastel horrek probeti gure bada, Oreka tabernan, gutxo zula aukerie, pastel horreko probetako. Hori da. Eta deite Epa, deite jabiz. Irabazle. Beñat,
Beñat. Ander, Beñat. Arruarrena. Beñat, hartu telefonu edo. Ez da bartzen. Beñat, komunien dago inbertan. Telefonu itxi daue entradan. Bai? Aupa, Beñat. Aupa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ¿no sabéis? ¿No sabéis? Bermeon dago. Bermion? Jo, leku eleganti, Jo, gu baino bete zazorde. Porketan. Oportan? Jo, zelako ondo. Bai. Ba, ekizu hurrengo enora juna zaren oportan, Bermiora baino. Leku politia hauek goiurisa da, Ba, Beñat, ez, gure txegu esan gauzatxo bat. Eta gauza hona da, Esan bai. Ba, zuk irabaziozu janin pastela... Oie, janta... Ator kantariaren oier lehiaketako pastela. Vale. Da, zuteko baiate? Ba, pastela. Pastela. Jango esategiko zer bai. Jo, Beñat. Postri edo meriendizi edo. Gup ez dakigu zehatzen zer da, baina oso gozuen bada. Ez dakigu Jan. pastela, Hori bai. malena bat... Jan gozotegiko Jan. dultze sorta. Hori da. Hori da. Jokin? Ondo hau, Vale, ba. Ondo, baina postasuna apur bat, ez? Zer izo, zauz edo? Zetan sabizo izan? Ez dut ondo entzuten. Penie. Kulpi teknikoak egitxe. Penie. Bueno, ba... Zorizonak, ez? Hori da. Ator kantari oier lehiaketi irabaziozu gaurkuen, eta... Hori da, zuretzat izena sarize, eta espero gu zure oporraldize gozatu izena. Vale, eskerrik asko, Dartu baino bate egun omenien, Venga, onde bile. Opa, Beñat, makina. Ba, bueno. Beñate liaute bile, Bai, ez tezu ondo entzuten izen, edo sozer egon da hor ze... Erantzun ezinik edo, igual lotzatute ongo zan, no? Igual egon da erosten eroskizen euro bateko dultziek, eta lotzatu baina, Bueno, ba, sarize banatu dugu, badeko sarizek bere irabazlie, eta merezi dagoen irabazlie, eta, ba, bueno, aurrera jarretu biko, Beste badeku, ez? Eta bain bai esan aldo zinan sarize. Astu bai. Kinon, ez dakit, nik, bueno, igual ez da guztako, baina, bueno. Bai. Bueno, aurretik beukin dugu sari emolli, adatz hilea painegiko berak eskaintzen dau sari hau. Bai. Eta, eskilatu aldi bat. Ba, eskila baldi bat da. Hemen grabetako igueldeku hemen sarixez, fizikoki... Tekniko da ilguri sozer esaten da. Eulixi da usantza edo. Esan altuen, bihurri parik. Bardin da, entzun da egun danok. A ber, peinan, harinaukue oingue da eskilaldia. Bai. Harinaukue... Horrazialdia. Horrazialdia. Hori zen eta hori. Eta ingoen eskilatu aldia. Artitzen moduen, hartu tenasak eta tas. Oin beha, udabarrexen sartu gara, eguzkixe urten da gehiago, bero gehiago egin dau. Eta uli ilusio ginezkero. Baten bat meleni itxigura magabil eta toketa mailako hau, beste bateria erregala, o eskaini, o bestela barrido buelta uleixia erretira eta barrido zuzka. Bestela ulie, besapitan hanketan, lekuz danetan deku, así que, gure huele... Ostra, baina, atzera joan, atenan betezo. Esto guzti esa. Beste zu entresaki hemen enkartien da, jo. Ez da oso politia. Orduen, oingo ator kantari oier lehiaketako sarize da? Adatzi ia paindiak. Eskeniteko. Eskilatu aldi on bat. Eta, ona. Badakitxue horretako zer dauen hemen, eta honena izango zan. Entzutie... Kanti, ez da? Lehiaketako kanti. Berba, joder, kauen zotz. Venga, kanti, técnico. Venga, iu! No. Hasieran metralleta bat egaz esaten Brutal. Bai. Esan bego, opzio dikoaz. Rock inguruti doie edo bumping puro y duro. Edo infarto bat eta hospitalien konvulsionetan. Intenso, Susmoa baek eta egiz esan. Bai? Ez da Mikel Urdangarin, Ez dut uste. Mikel ez da inespabilau, Ez da Mikel Urdangarin. Uste dela tanga opilaken kantu bat. Baina nike guztoko gaten, ez da posible dan barriro entzutie, ez teko bat peharki. Teniko? Bai.
Metralleta bat izan alda erantzune? Bai. Bai, nik uste bai. Nik hori esan. Bai. Metra elektrobampin. Metra elektro. Hola, cosa zer. Estilo barrizek. Dantza niteko lan saltoka Bai. Ba, bueno, ustot, guk egin gauzarik honea da, marroie zueri. Zueri, bota, hori. Bai. Hemen deko zue, erronka itzel bat, nik susmo bat hartu hotzet, eta klabie dau hor asikeran. Hasieran, hor dau klabie. Benetan zaletzu, pista moduen. Eta... bakizu zen zuen, sare sozialetan bombarde hau zeuen erantzunek, ipin ketraola kantari... Eta erantzune. Juanaz esaten gozat, baina eskerrak ez duten esan. Edo, bestela, telefono zenbakire WhatsApp bidez... Hori da, a ber, zuke nik lepu moten nahi. Hori, Ander bestela... Ez da un mikrofona berro batzen eta... Gure telefono zenbakize da, 654-03-734, eta bertara WhatsApp ez idatxia dozkuzue erantzunegaz. Edo audizioz. Audio bat. Audizio bat biali, eta audizio biali eskero, papeleta doblio ekingo zuen. Hori da, eukin kontuten audizioek papeleta bikoitza dekola, eta menezi dagoela penie, bai. Ez esan hor sarien, ez dakit, difumina oipini guruzuina, baina bieldo audizioek. Hori da, bizitasun emototzen saio honeri. Eta horra saldi, eskilatu bat irabazi, adatzi ia paindigian, izortan. Bai, horia. Da, hori izen da gaurko lehiaketi, baina datu bat gurot esan. Bota. Bai, da oso kuriosu da, eta ganera zer ikusi zuzenako gugaz. Ba, hemen papelin apunta bot, ze niakian bat hasierako efemeridak tartin esateko da nixen da. Baina, ez dago esan. Eta bizer, urte erdi ospatuko gu, abadetxiek atiek zabaldo ezela. Urte erdi, Urte erdi. Zoritxonak abadetxie, zoritxonak bai, jau jo bitu txalu, Urte hurren erdi zein dugu. Erdi urte hurrena. Urte erdi, Urte erdi. Urte erdi, ideia hau barriz bueltau zana, eta posible jabena, laixi errati hau, aidan egote. Bai. Hori da, bai. Eta bueno, ja honetaz berbaiten gabizela, botaku deialdiz ez, nonok eskua bota gure badau, bota Domekan, goizeko 10:00 geratute gauz, auzolan egiteko. Igandien. Estenatoki ze amaitu biogu, ja, ize amaitute dau. Bai, eta barri bai. Hori da, hemetik 10 urte barru, edo, bueno, gitxea, espera egun, urte bat barru, traguek hartuko zuesan barra eta kontzertu ikusiko zuesan estenari zue, sortzeko. Hori da. Torrita lagundu, bai, ondo pasetan dugule gainera. Oso ondo. Hori da, eta bueno, hau izen da dana, zoizonak barri dobe abatxieri, plazaraturi indauen lana gaitik. Bai. Eta agurtu emiko gara hemen. Hori da, Ander, ja amaitu biako. Jode, zelako flojo hasi garen, eta beti agurtzerako orduen. Bai, amaitzeko egoizen, Seinale hona da hori, Bai, seinale hona. Posi gabizen seinale. Goguaz gauz, datorren barikumen barriro etorriko gara. Bai. Ia egunen baten, zuzenien edo antena bitxarte egotieko aukero dugun. Lortuko. Hor gabiz, egunerokotasun hor gabiz burrukan, ez da oso urruneko izango, zuzenien betorriko gara. Eta emetik entzule mozu bat, bezarkada bat, eta atorren aste arte. na
na na na na na na na na na na na na na na. Na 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 na. Na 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 na